Urrengoa, bigarrena, Milano, barkatu. Milano. 1.386.000. Gehiago. 2 milioi. Jendeak erroldatua dago. Bai? Ikasleak, langileak, baina agian kanpokoak dira. Beraz 2 milioi. Eta, iria bera aipatu aurretik? Gianni Motta ez zen Milanekoa. Ez zen Provintziakoa. Provintzia. Cesano, uste dut Cesano modernokoa dela. Aurten, etapa bat bukatzen da bere herrian. Bale, herri hau badago... Bilbo ez da Barakaldo eta Deba ez da Donosti. Bai, baina Deba adibidez usteet, Deba ez dagoela Milaneko metropolian. Barakaldo usteet Bilbon baiet. Bai, Barakaldo bai, baina... Kaso honetan bai, metropolian badago, Milanoko metropolian herria. Bueno, dago. Salbauta. Salbatu zariete kornerra. Milango txirrindulari bat. Badago, ostras, sprinterra Nizzolo. Giacomo Nizzolo. Uste dut Giacomo Nizzolo Milanekoa dela. Tiberi adibidez jartzen zuen Milan eta... Frosinone, Tiberi, Milanekoa. Entzuten baduzu Tiberi... Urbildu egin beharko gara, baina asmatu... 500 kilometro daude eta mundu asko Milano eta Roma artean. Vale, orduan, Gianni Motta ekarri dut. Bai, ondo, Gehien bat, Gropeioko Illoria. Bai. Lanbidez hasiera batean pasteletan. Bai. Jardun zuena, mutiko berezia. Bai. Bere erabakiengatik, erabakitzen zuela korsa deia pase ez korritza eta zigortzen zutela. Bai. Eta gero irabazten zuen, bere egiten zuenean. Eta banatu zuela pixkat Italia, Gimondi eta Mottaren artean. Hori da, beste dualismo bat. Hori. Gimondi bakarrik aipatu zu, Baina, Gimondik beti irabazten zuenez, Motta beti... Vale. Motta zen landa. No. A ber, Mottak uste dut behin munduko txapelketan bigarren aritsi zela. Nik daukat laugarren. Eta... Giroa bi aldiz hirugarren amaitu. Eta datu moduan dakat, entrenamentu eiro bat egin zuela, ze Mottak, zoroa zen eta beti berean, hartu zuen de Donato, sasi medikua. Bai. Orduan, de Donato honek egin zion prestakuntza raro bat, zela, lasterketa aurretik, 8 ordutan 280 kilometro entrenatu, gero, barazkiz eta tipulaz eginiko zuku bat edo eran. Ez dakit, Eta... Ezaten ari zaren gauzak, nik ez dakizki. Hori bada. Lanketa egin dut, eta abisatu zuen medikuak, Motta hasieratik hasiko zela erasoan, eta hain zuzen ere, 5. kilometroan eraso zuen, ies egin zuen, eta gero, Eddie Merckx eta Jan Janssenen atzetik joan zen, eta azkenean 4. postua lortu zuen. Izen mitikoa, baina bere garaian Italian nagusiagoa zen Felice Gimondi. Felice Alaia. Italieraz Felice hitza da Alaia Gimondi. Eta gero, bigarrenik, Motta baina aipatuta, eta jauzi egiten dugu Milanera. Hiri modernoa, nik badut oroitzapena... Modernoegi, badutalako nik ere oroitzapena, lasterka korrika ibili irian zehar, baina gero Duomo aurran 40 minutu, lasai. Bai, egia da. Selfieak, argazkiak... Milanen aldiz, tranbia erabili behar da. Tranbiak, lehenik eta behin, tranbia oso erromantikoa da, orokorrean. Gero, Milanek dauzka ez dakit zenbat 40 linea. Tranbiaren... txertatzekotan egun naiz. Milaneko... Ordu beteko podcasta. Nire balkoitik daukat behan tranbia 15, hain zuzen ere, zentrura erdigunera joaten dena, baina edonon dago tranbia bat Milanen. Horregaitik ere arriskutsua da bizikleta zibiltzea, ze askotan trabatzen zara tranbiaren bidetan eta ez un lio. Guztiz. Eta gero, bestea, aipagarria Milanen, dakau alde batetik espresoa, edo ikusten dugu, kafe espresoa, dela zerbait, kafe azkarra, deitu dit... Dana da azkarra, izaten da azkarra Milanen. Baina, atentzioa deitu dit, irakurri duela, egiten dezuela espresoa
azkarreran, baina gero sozializatzeko edo hitz egiteko denbora hartzen duzuela hor. Sartu beharren kafea pixkanaka, ez kafea askar eta gero lasai. Zango dizut gauza bat nire aitari buruz. Nire aitak egunero egiten du bidea oinez, joaten da taberna batera, kafe macchiato, euro bat, hitz egiten du dagoenarekin. Zerbitzailearekin edo nirekin elkarrekin joaten garenean, gero, egunkariak eta etxera. Hori da rituala. Nire aitaren rituala. Bueno, jubilatua da, egin dezake. Baina. Gukez. Eta gero, deigarria, egin zaidana da, eskerran dugu espresso bat, eta eskuinan berriz espresso bat, hain zuzen ere tomataulan, Albaniarra da, 41 urte ditu, eta laugarrengo aldiz, lortu du Milaneko opera espetxetik. Ze oroitzapen dituzu? Ez, hau, albista topatu durako, aurtengoa, laugarrengo aldiz. Espresso eta expresso. Expresso. Ies egin duelako, laugarrengo aldiz, opera espetxetik. Opera espetxetik, hori. Opera, kontuz, ez dago Milano. Kartzela, espetxea, opera, beste hiri bat da. Baina Milanek dauka kartzel bat erdigunean. Ia lujuskoa, San Vittore deitzen da, nire txetik oinez ordu erdi. Opera normalean daude mafiosoak. Hau hori zen, Albaniako mafiosoak. Bakoitzak dauka bere espezialitatea, no? Eta mafiosoak daude operan. Operan Milaneko egoaldean, hain zuzen ere. Hartzen da, super bilbide bat, via Ripamonti, super luze, avenida luze bat, gero bukatzen da Milano, eta agertzen da opera. Zenbat gauza ikasten dira. Podcast honetan.